Ahotsa.info. Aberri eguna Iruñan, Euskal Herriko hiriburuan. Gaur independentziaren aldeko aldarria ozen entzungo da Iruñako kaleetan, eta gu inkesta bat egitera etorri gara. Zergatik Euskal Herria independente bat? Zertarako, zer irabaziko dugu Euskal Herritarrok independentziarekin? Gure eskuetan bada de gure diru iturriak eta gure diru banaketa, ba, noski baietz. Eta nola konbentzituko dugu independentzian aurkak dagon bat? Nola, ba, bueno, hori ze, hobeto biziko garela esanez eta gure eskubideak bermatu egongo direla esanez eta hori dana. Zer lortuko genuke buru jabe izan dik? Ba, zer lortu behintzat, lortu ez dakit zer lortuko genuke, baina behintzat gure aldean edo gainetik enduko genituzke lapur guzti horiek. Behintzat hemen ez dakit zer egingo genuke, baina hobeto seguro. Que tengamos la capacidad de elegir nuestro futuro y podamos elegir la independencia, ya es vivir mejor. Pero ya es, y desde un punto de vista de hacer nuestras políticas, de hacer, ya en el caso del País Vasco, hacer las políticas del País Vasco para el País Vasco, es mucho mejor siempre que te las impongan desde Madrid. Me gusta Cataluña, me gustan sus gentes, son emprendedores, hacen cosas. Hacemos una ley de educación y nos la tumban. Hacemos una ley para la pobreza energética y nos la tumban. Esto, es esto, ¿ves? Si no hubiese un tribunal constitucional, todos viviríamos mucho mejor. Dependiente ez dugulako izan nahi. Zerrezaderako. Zea bantaia ekartzen dizkigu independentzia? Ba, hainbat, gure lurraldek ematen dituen zerak kudaketa asko zerrezagoa izanen delako. Guk erabakitzeko, eta azkenean bago euskalduna baldin badaga, segatxik ez duko eskubidea, ez? Euskaldunak izateko. Erabakitzea gure esku egon bida, ez? Ez beste inoetzen esku. Ez ingar egon hemen oztopatuta beste gobernu batzu batik. Osea, gure bidea jarraitzen itzen izten ez duzkun. Entzundako guztiarekin iaia independentistak bihurtu gara. Iaia konbentzitu gaituzte. Gutxienez, beste hiru arrazoi entzungo bagenitu, bai independentziari. Hizkuntza errespetua. Errespetatzea hizkuntza, ez? Bakarrik horregatik, no, ez. Independente garenean izan ahalko dugula anarkista. Atzeko hiek joateko ere kriston arrazoi potentea. Muki independenteak izango bagina, haiek egongo lirateke ez dakit nun. Auskalo. Zu badakazu arrazoiren bat independente izateko? Bat bakarrik, asko. Ba, inoren menpez bizitzeko, euskaldun oso izateko, euskal kultura... Gorroto ditugun Espainiako eta Frantziako agintari hoien gandik behin betikoz libratzeko, herri feminista bat, estatu feminista bat eukia alizateko. Inor jasarria izango ez den estatu bat eraikitzeko guztion artean, mugarik gabeko bat. Justizia soziala eukitzeko, justizia universala izateko. Konbentzitu nauzu. Bale, nahikoa da. Lortu duzue, independentistak bihurtu gara. Baina orain ezberdintasunen jolasera jolastuko dugu. Espainiar erreinua eta Euskal Herria independente baten arteko ezberdintasunak bilatu behar ditugu. Otegik esan duen bezala guk eraiki nahi dugu país decente bat. No es un estado decente aquel que desaloja a los pobres y a los trabajadores de sus casas. Ez, jendea ezkelaretzea bere etxetik. Adibidez. Kaleratzerik ez. Pues que sus necesidades básicas estén cubiertas, por ejemplo. Beti tropikala beti eskatu dugunez, ez, gutxienez 20 gradu izango dugu. Ez, urte osoan. Klima aldaketa. Ba, gu izango gineke, lehenengo errepublika, Euskal Errepublika. Que no tendríamos monarquía. Ahí, chaval. Errenik ez, errepublika. Errenik ez. Ese es básico. Desberdintasun bat? Bueno, handiak. Hizkuntza, kultura, beste herri bat, gara, desberdina. Beste begirada bat, edozein arlotan begirada desberdina izatea. Hori da, begirada. Begirada inguruari, begirada jenteari, begirada paisaia soziologikoari,
begirada emakumeen egoerari, ez da lortuko automatikoki. Egin beharko dugu, eta susto ematen dite, ikara bai, ikaratzen hau. Baina, bestela ez daukagu zer eginik. Probablemente el concepto de pueblo, de igualdad entre el pueblo, sería muy diferente al del Estado español, porque si tienen monarquía, tienen grandes de España y tienen toda la mierda, más, pues, aquí no seríamos así, porque somos más iguales. ¿Prezioa geitxiko lirateke? Geitxi behar dira prezioak, bai. Bentzat garagardoan eta ardoan, bai, dira gure edari magikoak. Super independentistak gara dagoeneko. Gaur Iruñean, herri honek urrats berri bat emandu independentziarako bidean. Eta ahotsa.info hemen izan da. Komunikatuz, independentzia bultzatuz. Ahotsa.info